Grabando. Bueno, Kaixo. Kaixo, non? Inigo naiz eta Tolosaldeako ikate sustatzailea. Orduan, hemen nauzuekin, pixkat azaltzeko gure ikastetxean gaitasun digitalak edo ikastetxa digitalki gai izateko jorratzen nahi gean bidea. Momentu honetan, erabiltzen nahi gean markoa, hemen ikusten zuen bezala, da Digicomp.org. Hor daukizue traola jarri eta traola Digicomp.org eta nahiko bazenue baitare gure ikastetxeko proiektuen nondik noa di joan, daukizuen traola hortxe baitare da Digicomp.org, TLH-a da, Tolosaldea Lanbidezik eta Institutua. Nire Twitterreko kontue hor beran daukizue, @ibusg, bale? Hor du, lehenengo gauze da zertarako sartu ikastetxe bat, horrelako ze proiektu baten, horrelako ze marko kontzeptual baten, ikastetxea digitalki gai prestatzeko. Bueno, ikusi besteik ez dago, Horizon Reportsen azaltzeien tendentzik bai epe hartanen edo luzen, edo motzen, nola di joazten, eta horrek uste dugu, ez adibidez, lehenengo konsumitzaileen teknologiak, dazke eutronak, robotika, teknologia eraman garrie, estrategia digitalak ikusti dezu hemen, ikaskuntza teknologia, visualizazio teknologia, ez bai irute, errealitate virtuala, errealitate areogotue, orduan dazke hainbat teknologia nun ikastetxea iritsiko zaizkion, dago gure ikaslek prestatu nahi balein baiteo etorkizuneako, derrigorrez landu behar ditunak. Orduan hemen txeko katze deo, entornotan, kontestotan kokatze deo, apiskat gure lan sistematiko bat iteko gogoa. Orduan, egizan, gure ikastetxea ez da zi proiektu honekin edo idea honekin, hau da, ikaten erabilpena sistematizatzekin ez da zi, guain, makila trajektoria bat. Orduan, lehenik eta behin, atea genuen bere garaien ISO 27001, ISO 27001 da informazioaren segurtasuna kudeatzen sistema bada. Eta bai orduan hasi ginela pixkat ikastetxei ikuspegi orokor bat ematen, eta bati bat erabiltzaileen gaitasunek lantzen. Kasu honetan hemen deitzen informazioen segurtasunei buruz, eta segurtasunei ulertuta konfidentzialtasuna, osotasuna eta erabilgarritasun bezala. Ezan lehenengo pausua egitzen 2008 edo 2007 nahi zaldu batzen. Gero bai, beste lanbide ziketako hezkuntza sailordetza bidez eta sortuzan ikastetxe eredue. Gure ikastetxea, lanbide ziketako ikastetxea danez, erabile genuen modelo hau, eredu hau, erabile genuen gure argazki ateatzeko behakiko. Modo jakiteko ze posizioetan gauden edo nun gauden. Eredu honetan baita ere, importantea zen, atal bat, gaitasunena. Nun, erabiltzaileen gaitasunek, irakasleenak edo ikasleenak lantzezien. Gero dakeu baitare beste bat, erabili genuen hau baitara bi urte teknikatik sustatuta, eta da Future Classroom. Eta hemen, gelako berrikuntza heldutasun eredue lantze genuen. Eta bati bat, importantea zen, eredu hortan rubrika bat azaltze zen, eta bat zeuden bi atal, alde batetik ikaslearen rola zeintzan lantzezuna eta baitare beste bat irakaslearen rola, maila bajunetik altunea zeintzan. Orduan, lehenik pixkat esperientzi bat bagenun hainbat markotan ikastetxeen aplikatu da. Orduan, gaur egun erabiltzeiteun markok, gaitasun digitalak eta lantzeko, badazkeu, alde batetik ikasleen gaitasun digitalak lantzeko, dakeu, Digicomp, zai gaude Digicomp 2.0 ateatzeko, zer pentsatze dugu laizter 2017ko urtarrilean atakoala Digicomp 2.0ko bigarren bertsioa. Eta berakiko ikaslek egualatzeko, autoebalatzeko erabiltze dugu Jaurlaritzako ikanos proiektuko autoebalazio erraminta. Saren dau, eta eusinek proba dezake bere autoebalazioa iteko. Digicomp, baitare Europeak Batasuneko Komisiok ateatako markoa da, Digicomp.org bezala, eta 21 gaitasun lantzeiei bertan. Gero dakau beste alde batetik irakasleen gaitasun digitalak aztertzeko beste marko bat, noski Digicompen oinarrituta, eta hemen kasu honetan aurkitu ginen Extremadurako juntak bazeukela Digicomp hoi egokituta irakasleen egoerarako.
bai, bati bat, ba, boskarren dimensioa lantze duen, ze ditzkonpek gaitasun bakuitze bost dimensiotan lantzeu, eta boskarren hortan azaltzei adibide batzuk azaltzei. Orduan, adibideoetan, Extremadurako portfolio de kompetentzia digital dozente izene kontan, azaltze zaizkiu adibide oso txukunek irakaslekin lantzeko. Eta hemen, ba, ebolatzeko, ba, erabiltze deu ikastetzen sortutako autoebaluazio erraminta bat. Bai, egizan, bin arteko, bi autoebaluazio erramintaen arteko diferentzie alde bat ikan ikanosikoa herritarrentzako danez, herritar normalentzako danez, itituna da, ba, ez da egizema galdera dauden, 100 bat edo 80 bat galdera daude, eta hortiken deduzitzeu, ondorio estatzeu, ze mailatan daun persona ikasle hori. Baina ez diek gaitasunei zuzenen indako galderak. Enkambio, guk hemen sortu genuna, erabili duena irakasentzako, suposatuz de irakasek egual irakormen edo ulermen gaila, maila ba, egokioa dula, orduan erabili duena izan da, guk sortutakoa eta erabili duen literalak, galderak die, ditzkomp markon azaltzeien bezalaxekok. Itzulpena kasuntan euskara, ba, ba guk teknikako ikate taldetik indakoa. Orduan, ikusi nahi bali mazue adibidea bai batekoa eta bai bestekoa, klikatuko deu. Orduan, hemen ikustezue, ba... Markatu? Bai. Bai. Bueno, hemen... Berak, Akatxibarroket, ez dakit nago, benuken. Ba, bueno, hemen ikustezue adibidez ikasena, eta bik estruktura berdin zuen eman dio, hiru ataletan banatu deu, ba, talde bat ediken ze ekipamendu zeotan erabiltzen internet edo erramientak, eta gero beste talde bat ediken bere gaitasunek nola ziurtatzea euskeen, o ziurtatzeko modun aldan, eta azkenik ditzkonpeko bost esparrutan, hogeita bat gaitasunek daude bost esparrutan zelkatuta, ba, bost esparrui buruzko galdera. Orduan, lehenengoa da, ez daude nahi ikusiko, nahiko azkar pasako dugu, baina lehenengoa da, ba, ze ekipamendu edo zer daukean, eta ikusten zuen bati bat, ba, ikasle gehienak, ba, daukela, bai, mai gaineko ordenagailu edo portatil bat, eta bera, hemen datu bat oso esanguratsu, ba, gehienak badula smartphone bat. Orduan, bete ja oinarritzea ikasleek tramankul bat, gadget bat, dispositibo bat badula eskuan. Bai? Orduan, lanketa egiteko bai ikastetzen edo bai ikastetik kanpo bat datu esanguratsua da. Orduan, berazio jute hori magea, ba, internet konexio aldetik ere, ba, gehienak, uneko ben jartzeu, ez dula internet konexioik etxen, baina beste guztik konexioa baduen. Eta gauza da etxen konexioa ez eukitzea, baina gero hainbat lekutan, bai ikastetxen, edo kale, plazatan, edo wifi gunek eta badazkeu. Gero berago jarraituz, bai, hemen ikustezue pasako dugu, bai, ba, epa, hemen txe. Bai, etxetik eguneko 35ak atzitzeu internetea, eta etxetik, lanetik, eskolatik, eozin lekutatik, baina majoria bat dala. Orduan beraz gaude, eozin momentutan, gaude ja konektatuta. Bada, gure prestakuntza saiok emateko formalago, informalago, bat berdintzaigu ikaslea nun da. Eta gara hemen dazkeu da, interneten erabilpen motak, ez? Eta, ba, ez, gauz normalak bateari, ez? Ba, adibidez, musika entzun da pelikulak ikusteko, ba, jende eginak erabiltzeu internet. Sare sozial eta sartzeko baita ere, ikasle gehienak, bai? Euneko eruita hemen zortzik edo kasi euneko largoiak, ba, badu sare sozialetan presentzi bat. Eta ja, esateko ba, gutxi zer, ba, baita ere normala, dira, adibidez, administrazio publikokin, ba, oasunakin edo osasunakin edo laniteko, ba, ez dauko, itu laundik, ikustean maila baju, bere partea, parte hartzea forotan dala baitare ikuste baitare oso baju edala, eta adibidez ba, bere blogak edo bere zeak eukitzeko ba, baitare oso itura gutxi daukean. Orduan, bakiu nahi zen ezkioz, eta pareko tasun bat bilatzeko zertan lan behar du. Hori da datu bat, bale? Orduan, berago jeste bali magea. Orduan, ikuste zuen bezala, euneko nola ikastezu, eta hau beti gertatzeko, irakasen artean de bai, ikasen artean de bai, ikate prestakuntza espezifiko bat ez duen jaso. Ez duen ikastaro bat itean.
ez diegu un ikastetxe batea prestakuntza zikloa ditea ikatei buruzkoa, baizik eta bere kasa ikasita, pasarea hon dauden baliabidekin, edo parez pareko, ba, nire lankidekin da, o ikaskidekin, edo launekin ikasita orduan. Oso datu importantea da, ba, pixka prestakuntza planteatzeko momentua. Bale? Eta pixka gestimagea. Ba, bueno, hemen azaltzezkiu hiru bost esparru daude, eta egida informazioa bilatzeko honetan, ba, bueno, nahiko maila egoki da, ba, 6.10 azaltzea da, pasa zeak. Eta datu, bazeuden lehen diken den ustetik, inkluso inkesta egin gabe de jakitea zeateako zan, ez? Ze ba, daude esparru batzuk, ba, berago, ba, hemen, adibidez, edukien sorrera ikusten zuen honetan, ba, nahiko kaiskar gabiltzena, eta gero bati bat, percepzio igual, segurtasunekiko, ba, bere identifikazioa eta, oi behar, markatu, ez hau ez, bestia, plantasun esparru ez, hau, segurtasunekoa, ba, dirudi percepzioa, ba, nire datu personalen babeseko, altu edala, baina badakio askotan, hankas hartze, nabarmenak izatei, deula. Eta ja, azkenekoa, niren arazon ebazpeneko atalontan, bada igual bajuna agertze gana, da, arazoa eta aukitzen duen ikaslek, ea gai dan, kapaz dan, arazo horri konponbidea emateko gaitasun digitalak erabiliz. Hau da, adibide bat, beste gabe, eta irakasle nabaita ere ikusiko dugu. Hemen, baita laster pasako dugu ikastetxekoa da, hau obtenidakoa da, beste iazindako autobalazio emaitzari, hau obtengoa da, hau urrin indako emaitzari. Orduan, alor gehienetako irakasleek nahiko horrekatu edo, erantzunen, eta, ba, pixka berakunezkeoz baita ere, ekipamendu dago kionez, euneko unak erantzun du badula ordenari bat, portatil bat, eta euneko laroita ma bik badula telefono bat. Bera pixka jatxizkioz, hemen ikuste duen dara internetko konexioi buruz, batek ez dauke konexioa atxen. Beste guzti, konexioa badakeu, eta asko datuk banda oso azkarreko konexioa. Ze maiztasunekin erabiltzezun internet, ba ikustea irakasle gehienak maiztasun ahondikin, hau da, ja, eunero sartzei da. Bai, eta beste datu kuriosoak baitaren, hemen ikusten zuen bezala da, eskaletzanen internetea edo zerbitzu desberdinetan nola sartzean, suposatzea, ba, guain dela ez dakitzen bat urte, eta bi, lau, bost urte, ba, gehienak sartzen gela ordenadore bidez. Ba, gaurren ez, gaurren bai smartphoneetatik, tabletatik, eta ordenadotik, ba, segunda ze kaso dan, ba, jendeak alaxe atzitzeu sareak. Bai, gero nun baitare, ba, berdin berdin, bai ikastetxean edo ikastetxean kanpo. Berdin berdin da, duela, porzentaje haundina bertakoa da. Eta hemen, baitare ikuste zuen nez, ba, erabilpen bajuna, ba, izango letzeke da, ba, bere bloga, hemen jartzeu, ba, bloga ukitzeu ez da, gutxin erabiltzen da internet, eta gehien erabiltzena da, emailak bilatzeko edo informazioa bilatzeko. Baitare oso zentzuzko. Hemen, irakasleta zeian ez, ikasletan oso bajo ateatzen zen, administrazio publikokin laniteko aukerak edo ohiturak, markatu ohiturak edo gaitasunek, ikasletan oso txikia eta zen, baina normalagoa da, enkambi irakasletan, bai, ogasunekin, edo errenta itorpen egiteko, edo, bai, ohitura gehiago. Eta prestakuntzai guruze bai, hemen, ba, lehenengo atala baita ere importantena, uneko larogeiak dio, bere kasia ikasiula, oparekokin ikasiula, edo praktika honen bidez ikasiula. Hau da, ez da lagun ikate prestakuntza saio espezifiko batean. Bai, orduan, bera jatxiko gara, eta hemen, ba, baita ere datuk, zona urdine izango letzeko, ba, pixkat, esate hona, maila bajuna, bajuna dauna, zeatan, ze gaitasunek iru mailatan banakatzen ditu, oinarrizko maila ertaina eta altuen. Orduan, urdinez dauna da, bajuna, eta, ba, esan guretxe da, ba, informazioa bilatzen, gutxura bera ondo ibiltzekela, komunikazio eta elkar lana, bueno, urdine ikuste, guen duken, maila bajueneko porzentaje txiki edara, eta geiztea jute bali mageola, ikuste dugu okerrena, netik eta arauetan bidez importantea den sarea, jakiteko sarea modu egokin nola erabili ez, ba, errespetuz, beste hartuz edo aintzat hartuz, ba, ze, eskaz gabiltzen maila bajun gaudela eta hori irakasle geanik. Hora, ikasle ikusteko den ikusten hemen, ba, dola prestakuntza itxurri potente bat, eta bakuitzen hortasun digitala kudeatzeko baita ere oso gaizki gabiltzela, nahiko gaizki gabiltzela, maila bajon gabiltzela, orduan nola landu ikasleen portfolio digitala,
ba, sare sozial bidez, nortasun digitala erabiliz, nik nerea ez baldin badakit. Orduan, ben, utxune, importante dazkeu. Eta, eduki digitalen sorrera, ez dugu izate dugu nahiko ondo guazela, baina dudan jarriko nukenik. Adibidez, eduki digitalen integrazio da berregitekin, irakasleik beti izan geha kolax sortzaile, eta nik uste ez gehala gehiagi hemen esforzatzen interneten dauden baliabideki bidez gure kolaxak iten. Dudan dugu nuke. Bai, eta baita ere egile eskubide, programazio, ba, hau esparru batzuk ba, lantzeko modun, zona hori ikusten dezu. Eta gero, bati bat hemen, ba, segurtasun gaiekin, ba, gaimen babesei buruz, datu personalen eta privatasunen babesa, nik uste irakasleok realista gogea da badakio, ez maila oso altu ez dakeula gure datuk pribatu babesiakon. Eta hemen ja, laugarren esparrontan, bai, urdin zona dexentia onditzen zaigu, eta ja, bosgarrengon arrazoen ebazpena konpontzeko baita ere, ba, zona urdin hori, ba, maila bajuna, onditzen zaigu. Hau da, idea bat iteko, hau azken finen aztertu behar da lasaiago, ez bakarrik ikate sustatzaileek, hau aztertu behar da prestakuntza arduradunekin, hau aztertu behar da ikastetxeko foro naturaletan. Bai, orduan jarraituko dugu aurkezpenekin. Eta, ba, pixkat, hau da, urrungo markoa, aurre gara ipatu izuet, ze marko erabiltzen bai ikaslekin da bai irakaslekin gaitasun digitalatiko, bai? Eta guaina aipatuko dizuet ikasletxea digitalki gai izateko ze marko kontzeptual erabiltzen duguna da. Norabide hortan jartzeko digitalki gai izateko ze marko erabiltzen da. Erabiltzen duguna da DICOMP.org, bai? Honek ditu 7 atal, 7 aztergai, 15 azpi aztergaietan sailkatuta eta DNA hor rueda gorpilotan ikusten zuen bezala 74 deskriptore daude. Erramienta bukeran igual ikutsuko dizu eta hainbat ohar azaldu koite guain, ba indeun autobalazioko hainbat xetasun azalduta gero, pixka bistazo bat emateko eta guk sortu dugu ze autobalazio erramientaik ez dago oraingoz, esan zuen Europar Komisiotiken martxon aterako zala evidentzitan oinarritutako markoa, ze nik ikastetxea autoebaluatetenen, ba evidentzik nik asmatutako edo nik suposatako evidentzita zain ez hitzeiten. Ba, ahi balima da, ez plan estrategikoa ez dakitza, ba, nik plan estrategikoa hartu eta evidentzi bezala, eta hor behiratuen. Agian, martxon, Europar Komisiok ateatzeunen marko berri hortan, ba, idea gehiago emango izkit, ikastetxea, ikastetxean beste evidentzia batzuk bilatzeko. Orduan, guain nasi gehan autoebaluazioa da, piztina saltatu deu, marko hartu deu, eta ez dakeu inungo oinarri idatzik. Bai, horret gure kasegia. Eta gero, ez dakit zer fetxatako, 2017 baitare, esan zuen atako zala, ez marko evidentzitan oinarrituta bakarrik, baizik eta ikastetxea autoebaluazio egiteko erraminta bat, selfies izenekoa. Bai, eta hori atatzen ez, zaiongo geha, ba, gure ikastetxea ebolatzekoa. Eta kurioso izan da, ze markonek, markoa holistikoa deitzei, hau da, ikastetxea bere osotasunen hartzeu. Orduan, autogalazio gina da, kontuatu naiz emaitzak edo ondoriok edo lanak sortzeakon, ba, atatzeiela lanak hobetzeko, ikastetxea hobetzeko markonekiko, atatzeiela lanak, bai, ikate sustatzailentzako. Kasotan gehiago ikate sustatzailea, gehiago ikate pedagogo, zen ikate sustatzailea ez ezik, bueno, ikate sustatzaileko zati bat, lanaren zati bat da ikate pedagogo lana, hau da, gelan lanitea, eta markonek gelako lana aztertzeu, zego ikaten erabilpena, ikate erramienten erabilpena, posible deu, ba, idazkaritzan edo administrazioakiko aztertzea, baina ez teo bat taloi aztertzen, aigea aztertzen, gelan barru. Orduan, kasotan, ikate sustatzailea, ikate pedagogo gisa, importantea da, orduan, lan batzuk atatzeie ikate pedagogo ontzako, bai? Lan batzuk emendik irtetzeie irakasleentzako, lan batzuk estrukturalak ateratzeie zuzendaritzantzako, eta nahi atatzeizkitemen baitaren beste lan batzuk, teknika edo lanbideziketako saliordentzako, hau da, ezkuntza salientzako, bai? Oidan ere hausnarketak, oidan ere impresio. Gordun, gure marko hori barkatu proiektu honen helburu orokorra, ba hemen bidatzita dokezuen bezala, da ikastetxea aro digitalari begira zuzen kokatzea da. Oda, DICOMP.org markoaren jarraibideak aintzat hartuz,
eta datozen erronka berrien aurrean, ba, bati bat, industrial 2.0, biztaratze teknologiak, marketspaceak, errobotika barkatu, eta beste, ba, ikastetxea digitalki gai eta prest izateko, aro berri hortako. Nahi, eta hor du, jarraitu beharreko pausok proiektu honetan, ba, lehenengo gauzea guen iten nahi gena da, ez dugu erabat bukatu, baina da ikastetxeko autobalazioa. Gero, ikastetxeko eragileen artean, eragile esan datoren ez ziteiten, alorburu, zuzendaritza, irakasle, nartzen, ba, banatuko ditut aztergai banaketa inbeharko dut, ba, ondo hori hona arabera. Eta gero, eragile bakoitzet, aztergai horrekin inbeharko implementazio plan bat edo politika bat definitu, bitako bat. Bai? Edo ikastetxeko urteko planen edo plan estrategikoan sartu edo bestela politika bat definitu. Gero dako azkenengo pausa plan edo politiken exekuzioa. Eta azken egoan noiz nola ez, ba, beti proiektuak irautuen bitartean ba, zaintza teknologikoa inbarroket, beti adi inbarroket, ea autobalazio herramienta sortuan, bai, ez... Hola, bai, hor du, lidergoa eta hemen baditu bain bat izan, zazpi aztergai izan da bezala, eta batzuk aipatuko ditut. Batzuk beste gabe, denak azaldu gabe, nik hemen dauket autobalazioa indar. Erabiletena da, ba, kalkulo horri bat, nun jarrieten deskriptore guztik banan-banan, bai? Ba, deskriptoren izena, deskriptoren laburpena, eta gero, ze goratan gauden ikastetxen, zein beharko litzeken hobetzeko, bai? Deskriptore hori, eta nork. Eta gero, barran bat, berezi bali ma da, ikuste bali ma nire ustetan, pos hau erresa deu lantzeko, edo hau estrategikoa da, edo hau beste bat derivatu behar deu lan hau. Ba, oharretan jartzen. Orduan, hasteko ba, bai, lehenengo ba, lidergo eta gobernantzan ikusten zuen. Lehenengo deskriptorea, ba, ikastetxeko misioa eta ikuspegia. Ba, ikastetxeko misioa eta ikuspegia ba, berri datzi behar die, ba, aro digitaleko ikaskuntza bertan barne hartzeko. Jarri, merda, zaskotan ez daude datzita. Hau da, zuzendaritzakin beharreko lana, hau da, kudeak eta kalitate arduradunekin beharreko lan ba. Plan estrategikoa, ikastetxe guzti plan estrategikoa dugu, lau urtetako, eta hor bertan aintzat hartu behar da gaitasun digitalen lanketa, hau da ezin dut, kanpo hau tzi. Bai, eta ez bakarrik gaitasun digitalen lanketa, baizik, da ni plan estrategikoan balima eta helburu jakin bat, segurazki gaitasun digitalak, erramienta digitalak, laun dezakela. Helburu, plan estrategikoko helburu hoi lortzen, orduan, azaltzeko bertan, ez? Beste gauz bat, kurioso azaltzen ari den laugaren deskriptoren da hezkuntza irekie. Gubezelako ikastetxe, ba, lanite du hasierako prestakuntzan eta lanerako prestakuntzan. Baina Markok badio, ba igual agian Khan Academyk edo hainbat Coursera edo hainbat hezkuntza erakundeek ematen duen hezkuntza mota hori, irekie, ba, moka, adibidez, ba, eskaintzea. Igual da tema bat, ba, lantzen hasi behar duena. Ez dakit dan, gure lana ikastetxe bezala, edo dan, lanbideziketako saiordetza, edo zeinena. Baina, agian, igual, zerbait jarri beharko genuke horri buruz zerbait. Autonomia ipatzea, gaitasun digitala lantzakon, aholkuk ematea badaude, baina, bueno, espezialidea bakoitzek edo, bereen dezake bide bat, edo beste. Bai? Beste gauzatik importantea baita, irakaslei pizgarrik, gaitasun digitalan, kin, lan iton irakaslei nola eman sari bat, nola eman pizgarri bat. Zeinek, ikastetxek posible du, hezkuntza sailak, kontratazioa egiteakon, hau da, oposaketatakon bere gaitasun digitalak neurtu behar die, hizkuntza maila o hizkuntza gaitasuna neurtu duen bezala, bai, euskerana edo inglesana, bai, orduan galderoikor daude, pentsatzen noiz bai, kontratazioa egiteakon, beharko genukela, irakaslei eskatzea gaitasun digital batzuk, eta bertan sisteman gaudenez, zer, prestakuntza orokor bat eman, planteatu, baina irakasle guztintzako, orduan, ikastetxetik kanpo gelditzean gauz bat eba da. Gero, eta ez bakarrik irakaslei pizgarri bat, dosari bat ematea, eta ikastetxei zer, nola aztertu ikastetxea behar, bai? Zer, agian, egin behar da, behar dugu proposatzea, eta baina agian in behar da hartu ditzkonpo RG markoa eta minimo batzuk zehaztu, esatenak, lanbiziketako ikastetxe bat, digitalki gai izateko gutxinez bete behar du minimo batzuk. Eta hezkuntza administrazio berma dezala hori gertatzeala, hau da ikastetxe guztiri zabaldu beharroi. Bai? Eta gero konparatiba batin, jakiteko zu zaude hemen edo zu zaudean, eta gero baliabideketa horren arabera baitare banatu. Bale?
zuzunaritzaren erantzukizuna, bueno, amabi garran direz, langile eta balea bideak, ba, nintzak oso importantea ikastetxek figura batzut, ba, ikasuntan ikate sustatzaile, ikate pedagogo bezala, edo ikaskuntza koordinatzaile bat, ba, figurak indartutatea, hortan lan egiteko. Bai? Eta, noski, ekimen pilotok ba, ikastetan gaude, eta ekimen pilotok ba, aintzat kontutan hartu behar die, esperimentatzen ikaste deulako. Hau da, irakasten bat, gelan baten, ba, zerbaitetan nahi balima da, ba, bide eman, aukera eman hortako baita ere. Bai, dedikazio laboralakin edo danadalakin. Bai. Bigarren aztergai, ba, irakaskuntza eta ikaskuntza, ba, bide 18. Kuriosia bezala, ba, jartzeu, online inguretako, ba, segurtasunea, arriskuk eta portaera arduratxue bermatu behar dela. Guk kasu honetan, ISO 27000-ekin erabilpen egokiaren gida bat sortuta bagenu, erabiliko deu hau xede hemen. Eta Digicomp markoko, ba, gaitasun digitaleko laugarren esparruen segurtasunea buruz ari da. Horren da esparru bat, ba, nahiko bideatuta eukide zakeuna. Hemen zigarna, irakasen da ikasen kompetentzien digitalean konparatiba egiten da. Claro, ikastetxeen urtero neurtzea ondo dago, baina gero sistema, tamen hezkuntza sistemak agian konpin behar du konparatiba bat, ba, ikasle guztina, sisteman duen ikasle guztina, edo irakasle guztina. Guain goz, egia ikastetxeko konparatiba neurketak egiten, zelen ikusi bezue autobalazion emaitzak. Bai, beste bat jartzen da dago, joan, ipatetena, kompetentzia digitala sartu dago pertsonalaren balorazioan, nola ikastetxe publiko geha, guk ez dugu kontratatzen, guk ez dago almena ikastetxe bezala, baizik eta hezkuntza administrazioa da. Hezkuntza administrazioak zerretan sartzeakon, aintzat hartzeu gaitasun digitala, ez. Ez, orduan, nik ustet, bideoetan lan du behar balin badu, ba, jorratu behar dukela baita ere hau. Baina, apatze, langileen kontratazioan, oposaketatan, bai, galdera pilo bat. Uztet, erantzun baino, galdera gehiago dauzketela, galdera pilo bat. Irakasen rol berriak, edo ikasen rol berriak, ez? Ikustezu irakasen rol berritan, lehen diken Future Classroom Martokin landu genuen, oso ondo dago Markoi, baitare ikusteko rolek zein dien, baina ikustezu ba, irakasea, kasontan prestatzaile eta erraztaile gisa ulertzeala eta aholkulari gisa. Bai, guk kasontan, haigea, lanbide heziketako ikastetxea otorosaldea sartuta dago etekin handiko ziklotako metodologiakin, nun gure laneko gelako jarduerak edo bai, ba, proiektuka edo erronkak alantzeiteun, orduan irakasen rola ba, pixkat bai aigela aldatzen, eta baita ere ikasena baita ere. Bai, zen metodologia ari bale magia aldatzen, hau da erronkak alantzea balin badeu, ikasgai desberdin arteko erronkak bultzatuz, ba, ikasen rola de aldatzea. Baina ikasen rola aldatzeko baita ere, Markok esatena da, ikaskuntza ingurunek imerdela optimizatu, bultza behar du horta. Hortik jartu nik adibidatzen hemen, ba, alderantzizko ikasgela, flipped classrooma, edo portfolio digitalak, simulazioak, serious gamesak, bai, kodifikazio inguruneak, sormen gunek, bai, horren guk, ba, adibidez, ba, future classroom da portfolio digitalakin, ba, zerbait aigea lantzen. Ero du, pedagogiko baita esateu, haintzat, bueno, aldaketa bat ekarri behar duela, bai? Eta guk kasuntan, ba, bueno, nik uste nahi kondo kokatu eta gaudela, ba, eta hazi, lehen aipatutako etekin handiko ziklotan, kokatuta gaudelako. Eta esate, sormena sustatu behar dela, eta adibidez, ba, lehen ikaslab laborategik sortuta genuzken bezala, ba, ba, nire, ba, etu nez intertemediatzen, da nik uste oso importante dela, ba, sormen, makerspace, makerspaceak sustatzea, bai, hemen, daukizue, adibide bat, bai, gapa. Adibide bat, bai. Ba, beste, bai, ikusten zuen lego bat, edo pantailakin, edo, bat, daz, gile bat, gela bat, polibalentea, edo zin ziklontzako nun ikastek, ba, bere imaginazioa, bere sormena lan dezaken. Agian ikastetxe guztietan, pues, horrelako espazioke egon behar nekia. Bai. Beste esparru bat, garapen profesionala, batzuk aipatuko aipatu daude hemen, eta denak ez daizea iztare zuida zaltzen. Orduan, bakti bat esateu, kompromiso bat behar dela, ikastetxe kompromiso bat hartu behar duela langileen etengabeko garapenakiko, bai?
Orduan, nik uste eta hori behar dela, bultzatu behar dela, ditxkomp markoa aintzat hartuta, ze ikastetxe askotan eikatei buruzko prestakuntzak edo sortzeiteu edo antolatzeiteu, baino zertan oinarrituta. Bai, agian nio kurtzei, ba, gaizki gabiltzela ez dakiz ze esparrutan eta horrein naiz, baina bueno, autobalazioa dinda bali makeu, baina uste egoki guadala. Gainaz, ditxkomp markoak 21 gaitasun aztertzeitunez, ba, nire gabezik 21 gaitasun ekiko, goien. Bai, orduan aukera zabala bada, prestakuntza saiok edo antolatzakon. Langile mota guztientzako, da ez aztu beti irakasleentzat pentsatzen, bai idazkaritza badau, atezaintza koke badaude. Bai? Eta gero, lehen aipatute bezala autobolazeko maitzetan, garapen ontako eredu sorta zabala da prestakuntza iteakon zirauza da saio presentzial bat, hamar ordukoa ostak izet, baina nola ez, parez pareko ikaskuntza, praktika ona, flipped class ona, hori denak sustatu behar die ikastetxeen gure gaitasun digitalak hobetzeko. Gero da, hau balazio inguruziko aztergai bat, laugarrena, zazpi, hau laugarrena, eta hemen esateu, autobalazioa eta berdinen arteko ebalazioa sustatzeala, du klas honetan eta zin gaudenez, ba, bai, eta ziziklotan gaudenez, bai lantze deula ikaslek behan arteko ebalazioa, eta bai ikaslek bere autobalazioa. Ohikoa da beti irakaslek ikaslei, hoi baztertu gabe, beste bi ebalazio motake lantzeiteu. Hemen kas honetan, ba, ni Tolosaldeko ikate sustatzaile ezezik, baita ere teknikako ikate taldeko partaidea naiz, eta han bain bat jarduera digital sortzeiteu. Gaitasun digitaloek lantzeko, bale? Autoebaluazioa eta koebaluazioa lantzeko. Gero beste atartal bat jartzen oso kuriosoa da, alde zaurreko ikaskuntza esperientzia ezkoa eta irekia errekonozitzen dira, ze zaini, nola? Insigniak bilduz, moketan indako insignia batxetak bildu behar ditut, nola? Oso zaile da. Ikaslenak, irakaslenak, hizkuntza departamentuk ikastetxeak nik aldera epilu behar zuten, hemen nik ez dakit hori nola landu beharko nintzeken. Bai. Eta beste atakal bat, bai, ez zer eztan egiten da, nik usen kasu honetan bat teknikako igual agian lan bat zen daitekena, hizkuntza administrazikoena da, learning analytica. Bai, badazkeun zenbakio denakin, ba, gure maitza bidenekin, ba, gure analizikiteko ikasleen ebaluazioko maitzak sortzeko. Bai? Gero, bosgarren aztergai gisa, ba, bai, ikusten langileak eta ikasleak eduki sortzaile gisa, gure ikastetxea euskeraz lan iteun ikastetxe bada, bai? Orduan, euskeraz lan ite deu, orduan, gutzako oso importantea da, beti mana izatei eu, puntu eus, kasuan da ez dominioa, baina ez da euskeran ikutue. Bai, zezarbait eskaintza bali makeu komunidade da, gure sormena euskeraz izatearen da. Bai, ez da, arderaz badago auspilua dau, inglese ze bai. Orduan, entzako da, gure ikastetxeko landu beharreko zerbait eta berezi ite gaituena beste ikastetxekiko. Hortan indar iteko modu gaude, bai? Gero, da eduken repostorio gisa, ba guk bai deu, ikastetxeen hain bat, alor bakoitzeko YouTube kanala deu, ikastetxeko YouTube kanala deu, ikatentzako baita YouTubeko kanala deu, Moodlea deu, eta ez bakarri gure ikastetxeko, abizik da repositorio baita ere teknika bidezkoa, dako horre ikusten zuen eta zibiltegia, hori teknikan gure taldek, ikate taldek sortutako biltegi bat, da, bai? Gero emendazkizu edo, hain bat, barroita bost, eta berroita zeigarrena, eta guen berroita zazpigarrenak pixkat zeikusi badu. Eta idaitziten jabetzea intelektualai buruz, eta jabetzea intelektualai buruz eduki irikik bultzatu nahi bali maiteu, nola ez copyrightak alde bat eutzi barriteu, eta babestu behar duena da, bati bat erabilpen patrimoniala librek dituen lanak. Bai, eta bati bat euskeraz. Euskeraz nik sortze balan bat, beste artein eskutzi behar den, behak obra derivatu bat sortzeko aukera izateko. Bai, ideologia, posible da, korporaita definitzea baita, baina guk ez dugu beste bidetik jorratu nahi. Orduan bai iso eta 7.000 lapiskat lanak hortik untzien, gure interneteko gure tosaldea.comea sartza bali mazate eta lege oharrea sartza bali mazate, badau internet lege bat gure esaten baldintza atzu jarri behar dela, gure web horriko eduki guztik irikidea, edo zinek berrera ditzazke. Espreski jarrita dago olaxe, bai? Eta sustatzen da hemen edukitan ezkuntza baliabide irikik.
Orduan, baliabide irekik erabiltzeko, ba, baliabideoik baita lizentzi irekik euki behar ditu, guk berri erabiltzeko, bai? Gero jartzen da baita ere irakasgai dalen horretako ikaskuntza bestera batera antolatzen da, dena ipatue etazi zikloak, ba, guk ogoita mitatik emezortzi talde etazi godi, ba, horrukoaz, erronkak alanen, ikasgai ezberdin arteko erronkak tal laniten, inkluso prestakuntza ziklo desberdin artean baitare, erronka bat ez de sortzeko asmokin. Eta gero, ikasteko leku eta ordutegi, ba, zabalago, edo garrantolatu behar diela, ez bortako daude online errepositorio. Gero dako baitare ikasleen kompetentzia digitala kurrikulum osoan garatu behar dala, hau da, zindu izan irakasle bat bakarrik, gaitasun digitala lantzituna bere ikasgaien. Baina, nahi koa bermatu daiteke erronka bidezko sistemakin. Ze erronkak irakasgai edo modulo desberdinek ikutzeitunez, ber, erronkan zehar lantzeen gaitasun digitalak kurrikulun osoako balioko dugu. Azken aurrekoa da elkarlana eta lehenborkina, bai? Nintzeko hau oso importantia da, 55. Oso kuriosoa, ze bai gea zeharkako gaitasunek lantzen aigea, ba, ikasen autonomia, ikasen iniziatiba, talde lana, ikasten ikasteko gaitasune, ba hemen azaltzea bat, ezagutza trukatzeko ahalegina. Izan daiteke zeharkako gaitasun oso interesanti bat. Bai, orduan, nik zaukak rubrikek, norbaitek rubrikaik eukiko balu, ba, eskerronez jasoko genuke nola ebalatu eta kalifikatu gaitasun hau, ahalegin hau, ez dakit definizioa hobeto. Ondo jarreta dago, baina bueno, ezagutza trukatzeko alegin bat, ba, bai, nik ez dut sortzen ditut, eta partekatu nahi ditut beste jendeekin. Baina hori, lan alegin hau, ebalatzeko edo aintzat hartzeko ikastetxean, ba, agian interesantea da, jardura eta ekitaldi sustatzea ikastetxean bertan. Bai, horretik hemen adibide bezala, dazkozio jarreta, bai, ezagutza trukatzeko, baiz eta online saioak edo saio presentzialak, eta ba, orta nahi gehiak pixkat egun tematikoak sortu, ze, ba, hemen adibideatuk jarri eta dauzkezue, bat izango nintzeko sormen alauntzeko edo ezagutza trukatzeko, ba, desobedientzia teknologikoaren eguna antolatzea, ba, kasu desobedientzia teknologikoa, desobedientzia teknologikoa izan eduna da, adibidez, sagar bat jateko da. Ba, egun hortan, ba, posible da ikasle edo esateizu gailu hau, kasutan sagarra, jateko sortu eda, ezta? Ze beste erabilpen bat emango zion joke. Sortuta ez da hon beste ze erabilpen emango zion joke. Bai, orduan, ba, hor sortzei hainbat idea, ba, esan ez, ba, tramankula erabilikot, ba, sortutako ez da hon beste zerbaitetako. Bai, edo maker eguna, ez, da, egileen eguna edo kodeketaren eguna edo bueno, uste ikastetxek dinamika baten sartu behar dula ezagutza trukatzeko. Baita ere aipatzen baita online presentzia nabarmena izan behar dula, nik uste talde hortatik ikastetxea nahiko txukundak eula kokatuta, sozial media plan bat aspalditik badakeu egin da, nun gure kanalak, interneteko kanalak erabakita dazkeun, eta kasutan da web horrien, dakeu YouTubeko kanala, Twitterrekoa, Facebookekoa, eta uste script, ma gure hainbat dokumentua horretzeko. Eta, bueno, uste den txukun, guazaz, komunikazio plan bate bat dau, marketing plan bate bat, eta bertan txertatu da, social media plana. Eta azkenengo aztergaia da, azpiegiturana, bai? Nun, esaten duena da, ba, landu behar dira ikaskuntza ingurune, bai fisiko, eta bai virtualak, fizikokin, ba bai, eta zi gelak, badaude teknikatik sustatutako gela formatu berri bat badau, ikastetzen hainbat espazio horrela jartzen nahi geha, gero dau, ikaskuntza ingurune virtualatan, balen aipatu zuen baita ere, guai geha Moodle-akin, aia alortako YouTube-eko kanalakin, dokumento kudeak eta sistemate badakeu, OpenFiller-ra dakeu, Freenasea pasatzeko asmoa dakeu, edo, Google Drive edo, bueno, hainbat erramita, gu bideoztatik ekoaz. Dakeu baitera iruita osgarrena, erabilera arduratxue, hau da, informazio sistemaren erabilpen egokie zein dan, aztertzen dokumentu bat izan behar dela, lehen diken iso eta zazpimilakin sortuta genuen, non azaltzeien erabiltzaien kontratu mota baten
ba, zein da bere bai eskubidek eta bai betebeharrak informazio sistemarekiko. Bai, gero da beste bat iruditza zortzigarrena, ba, bring your own device, hau da, ekarrizuk zure tramankulue, filosofia, metodoa sustatu behar dela, ba, ikastetxe osoan, ba, bidea jorratzeko ikastetxe osoan jarri berri deu, wifi bat, nire uste guain goz, nahiko potentea, ba, akite medik uste behar zuta berrezei berritu beharko ala, ze beti gauzek eskaz gehitzen dela, eta hemen nahi gara, nahi nahi deskriptore batzuk, ba, pixkat, landuta ikastetxean, aztertuta zerbait, eta gero ondorio, ba, edo lanak hartu hartuna, bai IKT pedagogok, bai irakasle, bai zundaritzakok, edo bai hezkuntza administraziokok. Eta gero ikusten lan bat importantea eta hau teknikan edo pertsate landuko dela, bai? Eta da, kinila bat sortzea edo minimo batzuk sortzea, marko hartuta, bai ikusi izan da, ikastetxe batek minimoki gai aro digitalen laniteko gai izateko zeintzu dien minimok, definitu. Izan diteke deskriptore bakoitzetik, aztergai bakoitzetatik deskriptore bat, azpi aztergai bakoitzetatik deskriptore bat, ez dakit, baina igual definitu bako deu minimoa zein dan, eta komparatiba, ikastetxe behan artean jakiteko. Jakiteko, ikastetxe ontan dau eta ontan lan indu. Hau da, gure artean ikasteko, ikastetxe desberdinen artean ikasi alizateko. Zerbezela bakarri gaude. Makarri gaudu, eta oso importantea da. Eta gara nola ez oso importantea izan da, marko hau, atea bezain pronto edo epeneko laburren, ba, euskeraz izatea. Orduan eskertzea, guk euskeraz bizianak, euskeraz lanite daunak, marko edo laneko dokumentazio hau dena, euskeraz otea. Zortzez, orduan baitere, administrazio, hezkuntza administrazioan lana da, adi otea, eta ikustea, ba, ze marko kontzeptual edo zer datorren eta euskeratzeko ba, behar dien baliabide jartzea. Eta ba, dator DITSCOMP 2.0, beraz euskeratzeko baita ere lana egongoa. Bai, eta hauxe da dena. Bale? Ez dakit, kepa. Usen txapa.